Eta hemen gatoz beste astebetez eta Palestina ahaztu gabe. Eta Europa aldean melonitarrak, mileitarrak, harriketarrak. Ai, eskerrak Nerea Kortajarenak txutxu-mutxu eta gauza asko fundamentuzkoa kontatuko dizkigula. Gasteizko legebiltzarrean uda luzatuko da, ez dakit noiz arte, baina nahi ote duzu izan zuk zerorrek bozeramaile? Bozeramaile. Kolpez, kolpe. Come gather around people wherever you roam. Eratu da legebiltzar berria eta eratu da ziklo politiko berri hau ordezkatzen duen legegintzaldi bat, ez? Uste dut hori segurazki nabarmen geratu direla, gauzak aldatu dira nabarmen geratu dela gaur legebiltzarrean, hemen ordezkatuak gauden indarren indarra ere aldatu egin delako. Come riders and critics from the sides with your pen and keep your eyes wide, the change won't come again. Don't speak too soon for the wheels don't spin, and there's no telling who that is naming. For the loser now will be later to win, for the times they are a-changing. Horixe, gaur gurean Nerea Kortajarena, Gabon eta ongi etorri. Gabon, eskerrik asko. Gainera esan behar dut, akaso spoilerra egitea da, baina kolpez-kolpeko jarraitzaile sutsua zara. Bai, banu gogoa, hemen eoteko, zekin tartetxau konpartitzeko egia esan. Hala eskatu nun, betorri nahi nula. Taka, ondo ordaindu 50 € eman dizkitzugunak, Nerea. Ondo. Bueno, hemen zaudela zenbat kontu dauzkagun hitz egiteko. Besteak beste, hauteskunde Europarrak berriz ere, kanpainan berriz ere, sentsazio hori da? Behi da atzo, kanpainaktik bueltan kotxea konpartitu nun Maialen Iriarterekin eta esaten genuen. Laster urtebete izango da, foru eta udal hauteskundeek pasaziala, eta urtebeten uste eta udala laugarren kanpaina. Laugarren kanpaina, izugarria da. Izugarria da, egia da gaude hauteskunde ziklo oso luzean, egia da etengabean jendeari ere eskatzen diogula esfortzu bat egitea. Hauteskunde ziklo hau uste dut oso ziklo importante izan delako, eta orain egia da hauteskunde hauek, Europar hauteskundeak ez dira izaten segurasko bereziki erakargarrienak, zaila da pasioa helaraztea hauekin, baina egia da, eta ez da askotan errepikatzen den hori ez, baina bada oso kontestu berezi eta esango nuke larrian emango den hauteskunde kanpaina bat, eta asko dugu jokoan, beraz, berriz ere hauteskunde kanpaina batean eta berriz ere ziklo politiko berri honetan bereziki garrantzitsuak izango diren hauteskunde batzuna atarian eta kanpaina bete-betean. Zuk esan duzun bezala, agian ez dira emozio gehiago sortzen dutenak, baina etengabe jartzen da, azpimarratzen da, ze garrantzi duen Europan presentzia bat izatea izan ere. Ikusten dugu, Europan ultraeskuinaren gorakada nabarmena izaten ari dela, eta ari dira esaten kontuz eta ikusten ari gara, dagoeneko kanpaina hasi berria dugu, baina badator kanpaina atzetikan, ultraeskuina aurre ikusten da, emaitza oso onak izan ditzakela. Beraz, hor dago ezkerraren batuketa eskaera hori, ez da? Kontuz Europan hau esartzen badira indar guztiarekin ultraeskuina kontuz? Nik uste, aurreikuspenak horiek dira, ez? Aurreikuspenak dira ultraeskuinak igoera larri bat izan dezakela, eta uste horren aurrean ezkerreko alderdiek badugula ardura historiko bat, horri gure izaera antifasistatik freno bat jartzeko eta horri aurre egiteko, aurre egin behar zaion bezala ez. Segia da, ez direla hauteskunde erakargarrienak izaten eta askotan herritarrentzako ere ematen du Europa oso urrun daola, baino gure egunerokotasunean gure egunerokotasunean izugarrizko eragina duten erabakiak hartzen dira Europan, izan hizkuntzen inguruan, izan gure eskubideen inguruan,
izan gainean ditugun krisi ekosozialaren inguruan, eta uste dut bere biziko garrantzia duela momentu honetan, hauteskunde hauen garrantzia sohartaraztea, eta hauteskunde horietan parte hartzea. Ze ziur euki, abaskaldarrak, melonitarrak, orbandarrak, horiek danak joango dira bozkatzera. Horiek danak joan behar dira, eta horregatik ezkerretik badugu ardura bat gure hauteskunde horietan parte hartzeko eta botokutxak boto antifasistaz betetzeko. Fastiste sari zarela, Abaskal bota duzu, Meloni bota duzu. Hor ikusten dugu besteak beste ere txarkoz bestaldea, armamentu guztia ateratzen ari dira, Milei ere ikusi dugu, zalantza daukat, Milei adierazteko nolako dan, ze batzutan parregarri kutsu hori, parregarria ez da, tipo hori oso arriskutsu da, ikusi dugu egun hauetan ere mitin marabilloso horietako show batean, rockero moduan, eta Sánchezi esaten gora eta bera, eta hori Sánchezi. Akaso Euskaldunak ez gaitulako ezagutzen, bestela akaso zer egingo lukeen, ez da? Ikusten Mileien fenomenoak ditula arrisku handiak, ez? Bata da lehenengoa markoak erostearena. Ze egia da, astebete pasa dugu Milei ez hitz egiten, eta Mileiek esandako ez hitz egiten. Eta badu beste arrisku bat, eta da, uste dut, argentinarrek bizitzen ari diren realidade krudel hori, ez? Ze personai horren atzean, ez? Eta, rockero itxurarekin egiten ditun performance horien inguruan, eta, izan ditzaken ateraldi horien atzean badago herri bat, benetan bizitzen ari dena bere gorputzetan zer den ultraeskuinaren agenda bete-betean. 160 Argentinan pobreziaren mailan dago, 160. Hori da. Eta ikusten ari gera nola presioen gorakada izugarri baten aurrean dauden, ikusten ari gera nola pentsiodunak adibidez aukeratu behar duten edo botikak edo jatea erostea. Izugarrizko egoerak bizitzen ari dira Argentinan, eta niri kezkagarriena hori iruditzen zaitez, horri buruz hitz egitea, zerbait parregarria balitzak bezala, anekdotikoa bezala, ez? Eta ez ikustea nolabait zer dagoen horren atzean, ze bizipen datozen herritarrentzako, ze eskubide zapalketa datorren herritarrentzako horrelako personajeek aginteak hartzen dituztenean, eta uste dut horrek ohartarazi beharko ligukela, benetan hauteskunde hauetan ere jokoan dagoen horretan, ez? Ze penagarria da, baina horrelako mezuek ere askotan tantakako estrategia horietan eragina izaten dute. Orduan, uste dut, Mileien performance horietatik haratago, kontu handia eduki beharko genukela marko horiek erostean, kontu handia eduki behar dugula horrelako mezuei, horrelako politika egiteko moduei ere horrelako bozeregailuak emateaz, eta batez ere ohartu beharko gineke eta ohartarazi beharko genituzke herritarrak horrelako personalak, horrelako kultura politikoetatik datozen personak agintetara iristerakoan ze ekartzen duen horrez. Eta ekartzen duena da eskubideen zapalkuntza, ekartzen du pobrezia, ekartzen du egoera prekario eta vital oso larriak, eta horri egin behar diogu aurre momentu honetan. Leno, bideoa ikusten ari ginean, ez da ikusten genuen kanpainan zehar zenbat gazte jende eta komentatzen ari izan, ez da? Bideoa ikusten genuen bitartean esatezun ze zoragarria dan ikustea gazte jende andana hori, ze gazte jende prepatua daukagun. Nik uste dut garrantzitsua dela hori azpimarratzea, ze azken aldin ere agian ikusten ari gara ez Euskal Herrian zehazki, ez da? Baina bai eremu zabalagotan, estatu mailan edo Europa mailan inkluso, ez dakit modan dan hitza esatea, baina fascista goratzarre horri edo fascista izatearen goratzarre hori modan, ez dakit modan esatea dan, ikusten ari gara, Euskal Herrian lasai egon gaitezke, ez da? Ikusten ari gara badatorrela jende txukuna. Uste dut daukagula gazteri bat izugarria dena, izugarri prestatua, izugarri implikatua, militantzia bere ADN-ean dara makina, agian gure bezalako belaunaldiek ulertu behar dugu, militantziak era berritan ulertu behar direla, politika ere erakargarriago egin behar dela, epikak eta olako kontuak ere aldatu egin behar direla, eta esaten dugunean, politika konbentzionalaren garaia ere amaitu dela, segurazki ere
horrelako belaunaldiei entzunez eta hauek dakazkiten egiteko modu horiek eta dakarten gaitasun guzti hori baliatu behar dugu ziklo politiko berri honetan ere gauzak beste modu batean egiteko, ze benetan izugarria izan. Egia da kanpainak, azkeneko kanpaina hau niretzat personalki izan du da oso bizipen emozional polita, ez? Oso polita izan du da, egia da zaila izaten dela kanpaina bat polita izatea, ze baditu gora bera asko, baina nik esan behar dut, disfrutatu dudala gauza desberdinengatik, ez? Baina tartean honengatik, ez? Ikusi naiz oso gazte jendez inguratua, gaitasun handiko jendez inguratua, eta horrek ematen dit izugarrizko lasaitasun politikoa, ez? Egia da gure bezalako proiektuak eta proiektu eraldatzaileak eta pixka bat gure gizartea aldatu nahi duten proiektuak badirela epe edo arnas luzeko proiektuak eta ikustea gure atzetik datozen horiek horrelako gaitasunarekin, olako indarrarekin, militantzia ulertzeko modu horrekin datozela eta bere ekarpena hain txikitatik, hain txikitatik ez, hain gaztetatik, ez gehora teatzen zen ere bena zarra, prest daudela egitea. Ez hori ere izan du kanpainak, nik 50 urte bete ditut aurten, eta inoizen itzen sentitu un poco viejuna, baina... Orain gogorarazten dugu etengabe viejuna hitza 50 urteko bueltakoa garenok. Bai sentitu naizela pixka da zarra. Pentsatu duzu barkatu, eren egun nintzen nizu zein gazte. Baina, holakotan esaten den bezala espirituak balio du. Eta egia da, izurgarrizko lasaitasun politikoa ematen dula ikustea zer dagoen, ez? Berezik Euskal Herria Bilduren proiektuan zer dagoen oinarrian, zer dakagun ja proiektuaren lehen lerro horretan, ze legebiltzar taldeari bistazo bat eman dionak ikusiko du daukagula gazte jende pila bat, oso gazte jende implikatua, prestatua, bere gaietan aditu direnak hain gazte izan da, eta horrek lasaitasun handia ematen du, ez, etorkizunera begira, eta ni oso kontentu nago. Lasaitasun politikoa, hori da definizioa, eta egia da. Orain pixka bat buelta emanez, lasaitasun politikoa baino belaunaldi berri ez ari gara. Belaunaldi berriak egongo ez direnak, edo itxura txarra dukana, Palestina da. Palestinan genozidioari gara ikusten, etengabe, egunero, gero eta bortitzago, maiatzaren 28an aitortza egingo da Estatu Espainoletik, Norvegia eta Irlandarekin batera Palestinari nazio de estatu aitortza eginez. Bada garaia, ez da garaia, badire Europan jada 150 ez dakizen bat herrialde aitortza Europan eta mundu mailan aitortza egiten diotena. Nahikoa da? Niretzako izugarria da, ze ari bera bizitzen genozidio bat telebisatua. Eta belaunaldi berrietaz hitz egiten ari gara naiz, ari gera ikusten era telebisatuan belaunaldi desberdinen, esango nuke belaunaldi desberdinen suntsipena. Izugarria da, hori bizitzea eta nolabait horren aurrean ez dago ekidistantziarik, ez dago beste aldera begiratzerik, ez? Uste, baduela balio simboliko bat Estatu Espainolak Palestina rekonozitu izatea, balio simboliko bat, uste berandu ere badatorrela, ze azkeneko zifrak uste 51.000 hildako behar izan du dira rekonozimendu hori eman dadin. Euskal Herria Bilduk eta Euskal Herriak orokorrean esango nuke aspalditik errekonozitua duela estatu hori, baina uste dut momentu honetan beharrezkoa dela simbolikoa den eta garrantzitsua den, gero Europako beste herri batzuek ere jarrai dezakete bide hori eta horrek badu bere garrantzia, uste dut badala momentu honetan beharrezkoa genozidio hori gelditzea. Eta genozidio hori gelditzeko importantea dela Israelgo estatuari presio egitea eta horretarako estatuek eta gobernuak dituzten instrumentoak habilitatzea hori egin ahal izateko, ez? Ze uste dut izugarria dela, honen magnitudea izugarria dela. Hau aspalditik datorren kontu bada, rekonozimendu hori justizia kontu bada eta justizia esango nuke historiko kontua dela.
baina uste dut momentu honetan prioritario izan behar duela genozidio horrekin amaitzea, ez izugarrikeri bada eta sarraski hori gelditu egin behar da, eta horretarako presio mekanismo horiek areagotu egin beharko dira, inolako zalantzari gabe. Besteak beste, hau akaso ez dakit puntu bat bezala edo legebiltzarkide batek, Israelgo legebiltzarkide batek, zehazki Sharon Haskelek eskatu dio Netanyahuri, Sánchezek Palestinaren aitortza egiten badu, zergatik ez dion nazio aitortza egiten, beste Katalunia eta Euskal Herriari. Eta esan dugu, esan dut, lehenengo aldiz nire bizitzan esan behar dut ez dutela nazio izan nahi horrek izendatzen bagaitu? Hola. Egia da, aitortza horiek egiten hasita badirela estaturik gabeko beste nazio batzuk eta hori horrek ere, baino nik enituzke gauzak nastuko. Alderatuko eta nastuko egiten dituzten modun. Uste, aitortza hori etorri behar dela, guk ere badugula nazio bezala aitortuak izateko eskubidea, hori eztabaidatu behar den lekutan eztabaidatuko dugu, eta eztabaidatu behar den momentutan, baina orain oso gauza konkretutaz hitz egiten ari gera genozidio batetaz, hitz egiten ari gera sarraski batetaz, eta usteet horrek eskatzen duela inolako zalantzari gabe neurriak aktibatzea horrekin amaitzeko. Eta eskalada horrek amaitu egin behar du, ja. Eta horrek eskatzen du, presio neurri horiek areagotzea Israelo estatuari. Gauzak honela, aintzat hartuta Europar Batasunean supremazia zuriak ere bere tokia ardezakela, etxe zurian bezalaxe, ondoren Israel, apartheid, egunotan matraka dezenteko eman dizuegu kontu guzti horrekin, baina egia da, hauteskunde Europaretan buru belarri sartuta gaudela. Andoni Ortuzarrek dio, ultraeskuina, ultraezkerra, erdibidean kokatzen du Euzko Alderdi Jeltzaleak bere burua, populismoen gainetik benetako politika hori egitera, baina egia da, akaso, ordezkaritza ere galdezakela. Arnaldo Otegiri entzuten genion, involuzioaren aurrean alternatiba dela. Ezker Soberanista, Euskal Herria Bildu, Idoia Mendia entzun dugu, sozialismoa alternatiba dela, garaiotan, egia da mundu errakutsu ere eman diola Sánchezek azken garaiotan, nolako kokatzen du Euskal Herria Bilduk Europari begirako azken txanpa honetan bere burua, aintzat hartuta, aurreko hauteskunde zikloetan, nolabaiteko goia jot duzuela, hein batean, 330.000 botoien langa igarota, lehenengo indar izaten segitzaren apustua bada, Europara hauteskundei begira, ala parte hartze, ez dakit, irristakor bat ere aurrekus daiteke. Kontuan eukita Euskal Herria Bilduren zerrenda honek ordezkatzen ditula 7 lurraldetako kideak, hori guretzako oso importantea da, nazio bezala eta herri bezala joan nahi dugulako eta aldarrikatu nahi ditugulako gure eskubideak, nahiz da gero ezin den bozka boto papela iparraldean konpartitu. Egia da, gure erronka, gure buruari jarri diogun erronka dela Euskal Herrian lehen indarra izatea, hauteskunde hauetan, ez? Iruditzen zaigulako hauteskunde hauek ere badirela tablero politikoa, ziklo politiko berri honetan, tablero politikoa astintzeko beste eragile bat. Eta zentzu horretan, gatoz oso arrakastatsua den hauteskunde ziklo batetik, egia da izugarrizko emaitzak lortu genituela EAeko hauteskunde horietan, eta egia da, inor gutxi pentsatuko zula orain urte batzuk orain gauden lekuan gaudela, ez? Baina hori ez da kasuala den zerbait. Nik uste badagoela konexio bat, gizartean ematenena aldaketa eta Euskal Herria Bilduk ordezkatzen duen balore eta printzipio horietan, nolait nik askotan esaten dut legebiltzarrean, ez? Nire sensazioa dela, legebiltzarreko 4 pareta horietak frekuentzia, hor dagoen radiofrekuentzia eta herritarren artean dagoena desberdina direla, ez? Eta uste dut gu asmatzen ari gerala, kokatzen ari gerala, balore eta printzipiotan konexio hori ematen ari dela, eta horregatik uste dut hauteskunde hauek ere badirela, nolabait politikagintzan, politika egiteko moduan beste balore eta printzipio batzuk lehenesteko momentu bat. Eta horregatik uste dut Euskal Herria Bilduk badituela aukera realak ziklo honetan ere, Europako hauteskunde hauek ordezkatzen duten ziklo honetan ere, Euskal Herriko lehen indar hori izatea, eta
Euskal Herriko lehen indar politikoa izaten jarraitzeko aukera baduela, ez? Eta uste dut hori badala garrantzia horrek suposatzen duenarengatik klabe politikoetan eta gero ematen diren mugimendu politikoetan horrek duen indarra eta potentziagatik. Frekuentzia aipatu duzu, akaso harreman kuantikoare izan daiteke. Deigarria da, Meloni bezalako bat aliatu gisa honezkero von der Leyen andereak ofizialki jakinarazi duen horretan, sozialdemokratak berdeak asaldatuta, benetan giro arriskutsuan gaude murgilduta eta era berean Gasteizko Ganberan beste aste batzuk behar omen dituzte Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak hizketan segitzeko, ondo omen dijoa kontua, baina hizketan eta udazken arte ez omen da Ganbera martxan jarriko, hau akaso deigarria izan daiteke, ezta? Egunerokoa ikusitan nola daukagun ez nazioa bakarrik, Europan kazgora, Palestinako auzia, etxebizitzaren legearekin dagoen polemika dena, esan nahi dut, Osakidetza, eta gero Guberritako oporrak, Nerea, zer da hau? Neri benetan herritar bezala izugarria iruditzen zait, eta legebiltzarkide bezala izugarria iruditzen zait. Osea, hori onartu beharra dago, eta ez da orain esan dugun gauza bat. Legebiltzarrak ditu periodo inabil... Batzordeak, ez da? Hainbat batzorde. Bai, batzorde asko ditu, eta egia esan, agian herritar askok ez dute pentsatuko, baina legebiltzarrean lan asko egiten da. Hori titularra izan daiteke, hori Nerea? titularra izan daiteke. Nik ere rebindikatu nahi dut politika, ze egia da momentu batzutan, eta gertatzen diren gauza batzutan, eta egiteko modu batzuk ere, uste dut, nolabait politika eta politikan ari garenon lekua oso leku txarran usten dutela, ez? Eta hau bada kasu bat, ez? Atzo irakurri nuen 4 aste gehiago behar dituela Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak bere akordio hori nolabait gauzatzeko edo bere buruari epe hori eman diotela, ez? Hombre, ez dakit gatoz, elkarrez ondo ezagutzen duten bi alderdi dira, elkarrekin gobernatzen aritu dira denbora luzez. Bueno, ez, harrigarria da, baino bitartean, eta hori hauteskunde kanpainan ere esan genuen, apirilaren 22an badira arazoak dira, apirilaren 21an, 20an, 18an, 19an aipatzen genitun guzti horiek, ez? Eta gainera esango nuke, herri hau eta bereziki orain herri honen zati honetaz ari gera, oso momentu konplikatua bizitzen ari dela, erronka handiak ditula aurretik, baina baditu laia dagoeneko indisimulableak diren arazo batzuk esku artean, ez? Osakidetzako arazoak ez dira gelditzen. Ez dakit, ez? Polizia ereduarekin ditugun arazoak ez dira gelditzen. Bizitzaren garestitzearekin herritarrek dituzten arazoak ez dira gelditzen. Eta ikusten ari gara, gainera, Osakidetzaren kontuarekin, Tolosan ez dago pediatrarik, bestean kendu dute, hori horrela, ez? Da bitartean ematen du, legebiltzarra dagoela olako inpase goera batean, eta gainera ditula guretzako inabilak diran periodo luzeegiak. Izan daiteke akaso, izan dituzuen emaitza onak aintzat hartuta, oposizio indartsu egia, duela aurrez aurre, kasu honetan Pradalesek, lehendakari izango denak, eta bere azken urtetako aliatu Fidel Alderdi Sozialista, izan daiteke, horrekin badagoela halako kezka puntu bat, aurreikusten duzue lorpenak gerta daitezkela Gasteizko Ganberan. Neri oso harrigarria iruditzen zait, hitz egiteko aukerarik ere ez izatea. Hori uste dut, gainera, parlamentarismoak baditu olako kodigo batzuk, ez? Ohitura batzuk, eta bada hitz egitea. Hitzak bera jatorrian alaxe du, ezta? Parlamentatzea, eztabaidatzea, ezta? Parlamentarismoak baditu, esaten dena usosi kostumbres, zerikusia dutenak parlamento batean egin behar den horrekin, ez? Eta begira, batzutan aiatzen zera akordioetara eta beste batzutan ez. Baino formek badute garrantzi bat, eta elkarri hitz egite horrek, naizta azkenean akordio batera ez iristeak sortzen ditu baldintza batzuk. Akordioak erdiesteko ezinbestekoa dira baldintzak sortzea. Eta orduan oso deigarria da denbora guzti honetan, eta ja pasa da uste hilabete, hauteskunde pasazianetik, ez da egon tartetxo bat ere dei bat egiteko, eta herri honetan 320.000 bozkatik gora lortu dituen bigarren indar politikoarekin hitz egiteko.
bintzat jakiteko, gutxienez ez, naiz ta oso argi egon zitekeen alderdi jeltzaleak eta alderdi sozialistak, naiz ta kanpainan ez bestelakoak esan aurreikusita zutela akordio hori berrestea, jakiteko nola ulertzen dugun guk momentu politikoa. Baina zein da arrazoia? Nik uste dut politikan askotan indar erakustaldi handinak ematen direla ahuldade handiena bizi ematen den momentuetan, ez? Eta uste horri erantzuten diola, ez? Uste horri erantzuten diola. Ez da ulertzen bestela, zergatik ez dagon aukerarik elkarrekin tartetxo bat egiteko eta jakiteko ze asmotan gauden, ez? Esaten da gauza bat eta bestea, esaten da batetik, nolabait ez dago lan tarterik hitz egiteko, baina esaten da era berean, gero akordioak bilatu nahiko direla, ez? Kontua da, guk momentu honetan esaten duguna eta kanpainan esaten genuena gauza berdina dela, eta da, batek erreparatzen badio, orain hitz egiten aritu gera, ez? Europatik datorrenari, batek erreparatzen badio herri honek momentu honetan dituen arazoei, eta batek erreparatzen badio, orokorrean, ez? Herri bezala ditugun erronkei, izan biziko ditugun transizio handi horiek, gure bizitza goiti bera aldatuko dutenak, evidentea da kolaboraziorako momentuak izango direla. Hitzegin egin beharko dugula eta gauza askotan ados jarri beharko dugula. Eta horrek eskatzen du baldintzak sortzea. Eta baldintzak sortzeak eskatzen du minimoki elkar errekonozitzea eta hitz egitea. Eta ikusiko dugu gero ze emango duen, ez, legegintzaldia, legegintzaldia oso luzea da eta ikusiko dugu ze emango duen, ez. Baina badira gauza batzuk eta aurreko legealdian ere ikusi dugu, naiz eta aritmetika parlamentarioa legitimoa den eta zenbakiak eman, gizarte bezala emango diren aldaketa batzuk eskatzen dute bestelako nolabait adostasunak egotea. Ze, adibidez, ikusten dugu transizio ekosozialaren inguruan, ez? Aldaketa horiek edo elkarrekin egiten ditugu eta herritarrekin batera egiten ditugu edo arazoak izugarrizkoak izango dira. Beraz, uste dut hitz egiteko garaiak izan beharko luketela hauek, batzutan akordiotarako, bestetan akordiotara ez iristeko, baino beti baldintzak sortzeko garaiek eskatzen duten kolaborazio horretarako. Ikusiko dugu ze emango duen. Azken galdera, legebiltzarreko prentsa arrosari buruz ez dio galdetuko, bozeramailetza, zein ote da zein, ze mobil mota daukan, ez naiz hor sartuko. Naroak nahi badu hor utziko jat, baina ez naiz hor sartuko, baina esan genezake beraz, Ajurianeako bazkideek ez dutela beste atera biderik, ezker soberanistarekin hitzein beharko dutela erabatera alabestera eta galdera trampa. Zertarako, ze lorpen zehatz aurrekus ditzakegu, udazkenean edo gabonen ostean edo datorren aste santua pasata, 2026ko oporreak pasata. Uste dut, gai asko ditugula hitz egiteko. Baina zerrendatxo bat, Nerea, ebusti zaitez. Osakidetzarekin izugarrizko arazoa dago eta horrek eskatzen du denon konpromisoa. Uste dut hori denok gure larrutan. Beste adibide bat, niretzako kanpainan asko aipatu ez dana, zaintza sistema publiko komunitario baterako bide horretan, hitzegin egin behar da eta adostasunak lortu behar ditugu. Ze eraikuntza hori konpartitu izan behar da instituzioek eta herritarrek, eta batez ere mugimendu feministarekin. Hezkuntzan ditugun erronkek eskatzen dute, baino transizio ekosoziala, ditugu hainbat kontu, benetan, momentu honetan eskatzen dutenak herri bezala aritzea eta alderdikeri horiek, interes kortoplazista horiek, nolabait beste alde batean ustea. Badakit ez dela ohiko politikan olako diskursoak egitea ez dela ohikoa, badakit askotan planteatzen duguna innovazio politikoa dela, ez? Eta horregatik sarritan ez da horrelakorik, zegero naturalizatu egiten da, ez? Nik egun hauetan prentsan ikusten du nola naturalizatzen den, ez hitz egiteko hori zerbait normala balitzake bezala, baina eske parlamento batean gaude. Eta enpatatua gaude lehenengo indarrarekin. Uste dut horrek logika batean, Sánchez eta Feijóo elkartu ziren hauteskundeak eta gero. Eta nola zeuden, Aipatu duzu akaso lasaitasun politikoa, entzuten da eskuzabaltasunaren kontzeptuare, baina kaso honetan seriotasun politikoa akaso, ez da? Seriotasun politikoa premiazkoa da, formak zaintzea oso importantea da, baina egia da
guk ezerren aurretik jartzen ditugula herri honen eta kasu honetan legebiltzarrean herri honen zati honen interesak ez. Orduan, horren aurrean ere, Euskal Herria Bilduk ere jarraituko du ardura handiz funtzionatzen legebiltzar horretan eta gaiak aztertzen ze momentuak eskatzen du. Benetan pilatzen ari zaizkigu arazo potoloak. Zuk esan duzu bezala, bota dituzu ardatz batzuk, baina osasun arloa da Osakidetzaren afera egia da. Gero eta gehiago ikusten ditugu osasun etxeak medikurik gabe, zita bat eman 2025-erako, koendikan legebiltzarra baino lasaiago dabiltza osasun etxeetan. Pentsa udaran. Pentsatu udaran, gainera esan dute 3 medikutatik batera jetxiko dela leku askotan, baldin. Eta badago, gauza asko daudela hor beldurtzen dutenak eta herritar bezala beldurtzen dutenak, eta suposatzen dut, legebiltzarrakide bezala ere, eta bigarren alderdi izan da baino postutan parekatuta, pentsatzekoa da, deitxo bat eta elkarlanean ibiltzea ere ondo legokela. Nerea, eta gogoratu gure programa honekin, elkarrizketa horietan, akaso guztionen berri serioski emateko beharrezko zerbitzua izango gara, publikoa, noski? Hori da. Bueno, Euskalduna edo zeo zer emango dizugu. Bueno, en fin, jarraitzeko. Badira, kontuak esan dizu ekinek, bozera matzailea, nik uste bozera maile izatea argi geratu behar dela, biak izango zarate bozera maile, naiz eta paperean batek orde izena izan eta besteak ez protokoloz horrela dalako, baina biak bozera mailetza izango zeu Txandianak eta zuk. Eske, igual hori ere ez da ohikoa, baina guk bozera mailetza hori konpartitu egingo dugu, ez da segurasko ohikoena, baina, kanpaina... Baina, kanpaina hasieratik esan genuen, ez? Peiok lehendakari gaierako ardura hori hartu zuen, eta berak oso argia saltzen zuen, bere begirada nola baitez, hori betaurrekoetan simbolizatu zen begirada hori, zela begirada kolektibo bat, konpartitu bat, eta gure proiektua ere horrelakoa da, eta uste dut segurasko denborarekin ere ikusiko dugula, nola Euskal Herriaren Bilduren ibileran, referentzialtasunak ere gero eta zabalagoak izango direla, eta, innovazio politiko hori ere, guk esandakoa egiten dugu eta egiten duguna esaten dugu, eta hortan ere, guk momentu honetan erabaki dugu, 27ko talde batekin eta eskuartean ditugun erronkak izan da, badala momentu bat, bozera mailetza hori konpartitzeko, eta gero hori dago, pixka bat horrekin lotuta badago, formalki, bete berdiren papelekin, eta baino ez dago besterik. Lehengo astean bezala, igual. Izan ere, guen esan duzuna betaurrekoekin, ez da, pentsatu, kanpaina egia oso bat egin genuen betaurreko batzuz itziten batzuk, en fin. Benetazkoak diren betaurrekoak. Benetazkoak diren betaurrekoak. Ez batean gafapasta bihurtu zegula, baizik eta betaurrekoak. Baina, en fin, hori dena utzita, galdetu behar nizun, izan ere hasieran, akaso ez ustez, akaso ez, pentsatzen zen, azken hauteskunde hauen benetako presentzia emakumeena izango zela lehendakari gaitza horretan. Hasieran ez ustekoa, uste genulako emakume asko, gero emakume gutxiago oholtza gainean esan dezagun lehen hilaran, baina ez dut esango bigarren hilaran, baina zenbat emakume ere, noizko emakume lehendakarian ere, noiz izango zara lehendakaria, kaso? Nik esan dut hasi. Gorritu egin da, mesedez, gorritu. Ez dut uste gorritu naizenik horregatik. Egia esan, uste izan daitekela, Euskal Herria Bilduren kasuan izan daitekela emakume bat lehendakari edo izan daitekela gizonezko bat, kasu honetan gizonezko bat izan du da, aurretik emakumezkoak izan du diren bezala, hori ere ematen du astu egiten dela, baina kasu honetan gizonezko bat, eta esango nuke oso argi gure proiektu feminista bat denlaren kontzientzia duen gizonezko bat, eta hala saldu zuen berak ere ez.
Niretzako garrantzitsuena da Euskal Herria Bildun eta Euskal Herria Bilduko erabakitze gunetan emakumeok dugun presentzia eta benetan erabaki hoietan parte hartzeko dugun aukera reala izatea eta benetazkoa izatea. Eta hortan ez dago inolako zalantzarik eta Legebiltzarreko kasuan ere hala da, gure taldearen koordinatzailea Oihana Etxebarrieta da. Ustez, esango nuke referentzia feminista argi badela, bozera mailetza konpartitua du Peiok eta biok, eta uste dut lehen lerro hori oso ondo betetzen dugula zentzu horretan, ez? Eta pausoak beti eman behar dira eta izan daiteke, baina nik gogoratu nahiko nuke gauza bat, azkeneko hauteskundetan Maialen Iriarte izan duzen foru hauteskundetarako aldun nagusirako irabazi zituen hauteskundeak, Roziok zeran, Mariak Bilbon, Roziok Gasteizen, esan nahi, guk ez dugu ariketa fortzatu bat egin behar lehen lerro horietan emakumeak jartzeko, lehen lerro horietan egoteko gaitasuna era naturalean sortzen ari delako, eta ez dakat inolako zalantzarik leheno aipatzen genituen belaunaldi horietan ere, hor ere egongo dela, ez? Baina niretzako oso importantea da, barne mailan ere ematen ari diren aldaketa horiek zentzu horretan ere oso importantea direlako. Ze oso ohitua gaude baita ere politikan, lehen lerro horietan emakumea jartzeko, baino inolako erabakitzeko gaitasunik gabe, protokoloa edo irudi bat emateko, ez? Uste dut hori ere ez dela, hori ez da. Orduan, nik desde luego Euskal Herria Bildun eukidudan ibilbide honetan ikusi dudana da, momentuan eskuartean ditugun erronka horiek aurrera eramateko gaituen edo gaitasun handia zuen personak aukeratu direla, kasu honetan Peiorena niretzako eski irrefutablea da, eta hortan hor gaude gu bigarren lerro edo lehengo lerro edo lerro konpartitu horretan, kolerro horretan, beharrezkoak diren ariketa feministak eta egin ahal izateko. Nerea, esan dituzu batzuk, eta nik uste horrekin amaitu behar dugula, Rozio, Oihana, Maialen, zuzeu eta zenbat ehunka ume proiektuaren aurrean, atzean lanean, eta behar nahi zuela. Jarraitzeko aurrera, hauteskunde Europarrak hemen, pixkat tartea behar dugu, urrungo hauteskundei begira, direnak direla ere, ze mamuak badatoz berriz ere, Kataluniako aferakin ea kaso nola geratuko den. Eta bitarte horretan, saiatuko gera, herritarren kezka horiek legebiltzarrean ditugun espazio horietan, ez? Nerea detailo bat. Ordu estrak aparteko orduak sartu beharko dituzue udazkena bitarteko hori errebindikatuko dut, lan asko egiten dugu, baina egia da instituzioek ere behar dutela modernizazio bat, eta behar dutela egokitu errealidadera. Eta ez da posible, eta hori askotan esan dugu, legebiltzarrak, ez dakit, ia aurrek baino opor gehiago izatea. Herritarren kezkak ez dira gelditzen, Euskal Herria Bilduren jarduna ere ez da gelditzen, gu ja hasi gera galderak sartzen, informazio eskariak egiten, eta hortan jarraituko dugu, baina uste dut ere ziklo berrian instituzioek ere behar dutela. Zabaldu eta garai berrietara egokitu. Hortxe eskaria, zenbat legebiltzarkiden ezagutzen duzuen, esaten lanen hasi nahi dut mugitu zaitezte, hoi zoragarri. Zoragarri, Nerea Kortajarena, mila esker gurean izateagatik, eta nire zunean zure etxea da. Oso ondo, mila esker. El Tribunale Costituzionale sua decisione ha possibilitato che il Batasuni questo carnavale il mio Baciocchi sta desenfrenato Caricano Caricano Eta bertigoa, horrengo goizetik aurrera zelan demontre kudeatuko gendun, pakete handi hori ez, baina nik uste emozioa. Nik uste gogoratzen ginala ere, 40.000 pertsona zeudela hor, ezin izan zutenak aurkeztu, horretik egun dela gu hor. Zorabioa bertigoa aipatu duzu.
Horregatik geundela gu hor, eskerrak. Irudia bakarrik ikusten zen ezue, irriparretxo bat ateratzen da zuen bion aurpeak ikusten Kortajarena izan dugu, baina hauek lehenagotikan ere baziren eta aurretik ere jende asko eta asko ez da ekine? Ba, bai. Egia da, gaur egun fake edo eta memegintza hori tira, Gipuzkoa eta Donostiako hauteskunde haien emaitzek sortu zutela. Zeu, ikusi duzen bideo bihurria, aurretik Garitano bersio hori, Espainiar hedabide batek sortu zuen, eta ustez kalte egiteko asmotan, baina udartako playlistetan, txosnetako musika bandetan hortxe izan zen Garitanoren abesti udatiar ura. Edo nola ere, sintonia zaldatzeko eskatuko diogu lankidei, guazen ikutu serioagoa ematera. Egunotan, nahi zen edizio digitalean, badakizue, halako hemeroteka ariketa interesgarri bat egiten ari direla artefaktua egitasmoarekin, sartu, harakatu ikusiko duzue, denetik aurkituko duzuela, eta kasu honetan, hortxe topatu ditugu Garitano eta Izagirre. Izagirre eta Garitano, bikote izatea tokatu zitzaien, eta halaxe gogoratu dituzte, ez lehen garaiak bakarrik, baizik eta aintzat hartuta Ezker Soberanistak azken urtetan ze bilakaera izan duen, ba pozik aletxo bat jarri zutelako, aletxo bat edo zerbait gehiago irakaspenak beti daude, eta aurrera begira ere biak baikor ikusi ditugu beti, ezta, baina oraingoan ere Izagirre ez da erretiratu, Garitano bai, baina halako ez dakit ikuspuntu heldu batetik ari zaizkigu biak. Zintzotasunez, gertutasunetik eta garrentasun osoarekin eta herritarrekin bat eginez. Eta nik uste denborarekin hori lortu genula. Baina gau hortan emozioa bai, desde luego, bertigoa izugarria, Martin. Bertigoa bai, eta jakinda norberaren bizitza ere erabat aldatu azala. Egun hartan, berriro ere batallituak dituzten bezala, ez? Lehenengo pauso izan zen, akaso traketxena, berria ginelako, oraingoek ja esperientzia gehiago dauke, eta gauzak aurrera dijoaz, eta bide horretan lehenengo pausoa ematearen harrotasuna ere badukagu, ez? Ni uste ate bat iriki zela eta demostratu genuela politika beste modu bat egin daitekela eta jendea poliki kontuatu dela. Ordun hasi ginen egiten, jarraitu dela urte guzti hauetan hainbat udal eta lekuetan eta horratik gaude orain hain ondo momentu honetan, ez? Azkenean entzunez, Nerea Kortajarenak eta bereiek esan dutena bilak bat, ezta? Orain ikusten duzun belaunaldia dagoena, ondo egindakoen seinale, beti esaten dugu, izan zirelako, gara. Gabon, Miren Legorburu eta Maite Uberia, mila esker gurean izategatik, izan zirelako gara, ezta? Ikusten ditugu Izagirre eta Garitano aintzinakotzat hartzen ditugu. Lehenago ere baziren gaur Nerea Kortajarena eta Nereak belaunaldi berriez. Poza ematen du, ez da, berak esaten duna da, edozein gauzetan belaunaldi berriak ikustea gogotsu eta indartsu, lasaitasun politikoa, soziala, eta ez dakizen lasaitasun mota, Miren. Esaten dute mugitzen den herriak ez dula goroldi horik egiten, eta herri hau bizirik dago eta mugitzen ari da, eta horrela. Oso ekimen polita da, garak artefaktuarekin egiten ari garena, nik aitortu behar dut batzuton susto hartzen dutela, zatek ez naiz konturatzen bigarren aldiz begiratu arte, hitz egiten ari dela, orain dela 40 urte gertatutako zerbait eta susto hartzen dut, eta ikuste duzu gauzak aldatu egin direla. Gaurko artefaktuan aipatu nahi dut Maite hemen dagoelako, Maite orain dela 30 urte egin zion elkarrizketa bat Kuban izan zen, eta egin zion elkarrizketa bat hango orduko jarraitzu bat izango zanari gaur egun Kubako presidente dana. Eta gaur agertzen da garako artefaktuan. Maitek ere bere historiatxoa eta bere kontatzeko gauzako gaitula. Maite kontatu eguzu hori, ja bota dizula amua kontatu. Mirenek primeran utzi gaitu, beste baina Prestatu gara neukan, Etatzen lehen Miren eta hartzen nahi gara olako susto batzuk, ez? Karo, kazetari bakoitza beratzen ditu pixka bat bere artxiboak eta, gauza asko gordeta ditugu, oso gordeta. Hain gordeta, ni hasi nintzen behitzen, egin genuen bidai bat egin garaian Kubara, eta zen lehenengo urtea, periodo espezial deituriko hori ez, nun ez zegoen deuse eta denok zate zuten irautza eroriko zala. Ja, egin dute batzuk orain, 27 urte beranduago. Baina,
baldintza horietan joan ginen area eta elkarrizketa batzuk egin torduni, hasi nintzenean behitzen gauzak artefakturako, nik esan nik kubanengo nintzen, emakumean egora aztertzeko, hainbat gai bilatzen eta barrekoa, eta nik horren bila jo nintzen, orduan hasi nintzen behitzen eta hola, eta iritsi nintzen elkarrizketa hortara eta esan hona, hau ezaguna, hau abizena, Diaz Canel. Eta ja, bigarren, pasatu nuen beste horri alde bat, gero bosgatu eta hola jo. Gazte hau, oain presidente da, eta karo, aipatu nion. Bueno, nire arduradunei begiratu nindutela esan ez, a ber, memoria hori berreskuratzen duzun, tratamendua badaude eta, bueno, lortu genuen berriro bai ateratzea pixkat arribitxia bezala, eta, bueno, hortako balio du baitare artefaktu horrek, ez, atzera begiratzeko, baina aipatzen zenun bezala, ez nire Kortajarena eta beste elkarrizketa horrekin, nola baitez, kate horren baitan zenbat kate begi, zenbat ekarpen, eta ura gertatu zelako, hemen gaude gaur ez, eta espero dezagun bihar egotea ere. Eta gainera, kazetaritza ikuspegitik, zeinen interesgarria den, zeia da, hain baldintza honetan, urte guztietan lan egin, eta gero, dena oso ondo ordenatuta, gordeta, atzo egin zenuenaz zera askoz gogoratzen, eta joan den asteaz, ez dakit ez. Eta zeinen garrantzitsua, ze badirudi, memoria bera ere, gero eta laburragoa da, digitalizazioarekin, sare sozialekin, da akaso hau da, digitalizazioari alde hona bilatzea, ezta? Bai, karo, oain esaten duzu hori, nik aipatuten anekdota eta esaten baldin bazu guruko gazte bati esatezu, baina, mesedez, hori zuk ez duzuan nubean. Nola ez dituzu gorde zure gauzakan nubean, esan izun galduko zeniketu zela. Bai, baina garaian, edo gordetzen zenun papera edo zen, gore kasuan gaina egin itxi zutela, deno badakigu egin artxiboa berreskuratzeko, zenolako komeriak egon diren, zenbat gauza galdu diren, eta horre bai zenolako ondarean ez dakik galdu, baina orduan, karo, olako gauzekin, eta pentsatzen beste lankide batzukin gauza bera gertatu dala, esan etena topatu dutela, ez denon artean osatu dugunean puzzle hori, topatu garela, edo deskubritu ditugunan hainbat gauzak, ez dakit gure burua zarro sentiarazi gaituztenak, baina gutxinez uste dute oaingo belaunaldin aurrian eta baita gure garaiko janderen aurrean nolabait aldarrikatzeko egindako lana bere akats eta bere gauza on guziekin, ez? Baina hor da hola, ez da? Eta iturri gisa baliatzeko baita ere. Gaur egun zeinen erraza den egiazkotzat jotzea zerbait falazia badenean edota manipulatutako informazioaren gainean. Hori ere bada iturri bat, ez? Bizirik mantentzen den informazio bat. Bai, nik uste hori oso importantea dela, eta jakitea garai hartan, eselain erresa gaur oain bezala nolabait bidaiatzea, eta egitea hainbat materialak, eta bidai horiek egiten zirenan asko neurtzen ziren, orduan juten zinean denbora tarte batentzako, intensitate handiko nolabait, ez da, korrespontsalia egitera, eta bilatzeko gizarte horren ardatz guzik, eta nik uste horrek egiten duela zerbait, eta kazetari gaztei, hori badakit, porque hitz egiten dugu gure belaunaldi ezberdinetako kazetarien artin, ekartzen die zerbait, ez? Ekartzen die zerbait baita jakitearen gutxinez nola egiten zen lan, eta gaur, ze elementuak dituzten iturritara joteko eta lan egiteko orduan, gauza batzu balio dute egin genitunak, eta beste batzuk ez dute balio eta asko sobeto egiten dute beraiek. Akaso naroa junbarko ere, nora baita, ez? Hola, kazetaritza, tokian tokiko kazetaritza berreskuratzera, hainbatean. Eroski bidaiak itxi egin dute, ez da? Beraztegi aldera iristeko ematen digu. Bueno, esan dakoa, zorionak naizeko garako kidei, artefaktua bezalako gauzak beharrezkoa direlako, guretzako, mirenek esan duen sustoia, baina guretzako eguneratzeko zenbat gauza gertatu eta egin diren, eta gazteagoentzako ere memoria historiko horretarako, beraz behonda izuela. Eta memoria historiarako edo bintzat bai azpimarratzeko ze garrantzitsua den, erak esan du, gauza simbolikoak, ez da, urrats simbolikoak, 51.000 hildako ditugu jada mai gainean, eta maiatzaren 28an, Espainiak, Norvegiak eta Irlandak estatu gisa aitortuko du Palestina. Simbolo txikiak akaso, baina beharrezkoak.
El próximo martes, 28 de mayo, España aprobará en su Consejo de Ministros el reconocimiento al Estado de Palestina. It goes against what our country is funding. Block the barricade until Palestine is free. Block the barricade until Palestine is free. When I was 7, I learned a lesson from Cuban Eazy-E. What was it again? Oh yeah, fuck the police. Actors and badges protecting property in a system that was designed by white supremacy. Nos habría gustado que este reconocimiento se hubiera producido mucho antes y que para ello no hubiera tenido que ocurrir un genocidio televisado con más de 35.000 muertos como el que estamos presenciando en Palestina. Orain iragartzen den errekonozimendua simbolikoa zoritxarrez ezin da esan Palestinar estatu horrek lurralderik duenik eta bere agintaritzak gaur egun ez da horre aitortzen Palestinar gehien. Bere alako zuetenarako deia egiten dugu baituak askatzeko eta laguntza humanitarioa sartzen. Este reconocimiento simbólico no va a servir para lo más importante, que es pararle los pies a Netanyahu y que termine el genocidio. Hautsak arrotu ditu Israeldarrengan gehien bat, ez da haserre hori Hamas saritzea, ez da hain zaila ulertzea historiara egiten baduzu Palestina zertzen eta Israel gerora asmatutako errealitate badela. Aitortza hori simboloa da, baina simbolo beharrezkoa, ez da? Hori da, nik uste dut arnaz pixka bat ematen diela, Palestindarrei, ikustea nazioartean zerbait mugitzen dela, zati bestela ematen du daudela inoren eskutan edo horrela, eta Israelek edo zer egin dezakela erantzunik gabe. Orduan, benetan simbolikoa da, ez du inolako eragin praktikorik, haien egoera ez du hobetuko, baina horrelako kontu simboliko asko gertatuko balira azkenean eroriko zen, erori behar duen mamu horrek, eta nik uste dut badala, txalotzekoa, behingoagatik, estatu hoiek, 3 estatu bakarrik, Hego Ameriketan egondu diren aurrekariak kenduta, egin duten keinu hori. Keinu bat besterik ez da, baina egin beharreko keinua zen, eta nik uste dut pozgarria dela. Maite, ikusten dugu, gero eta estatu gehiago, gero eta herri gehiago atxikitzen ari direla, ez da? Akaso Europan hitz egiten ari garenean ere azpimarratzeko garrantzia, ze mapa orokorra ikusten dezunean, Nazio Batuen erakundeko mapa orokorra ikusten duzunean, 150 piko herrialde dira, ez da? Akaso batzu batxarkoz bestalde edo, baina Europako gune hori ere eraldatzeak ze garrantzi duen. Bai, eta nik uste gauza bakoitzari bere balore eman bartzaiola, hemen nolabait ez dakite garrantziak enduna izan dioten aitortza horri, hain ikusten nuen Aitor Estebanen interbentzioa, ez nago ados berak esaten duenarekin, uste dute sekulako premia badagoela momentu honetan, Palestinaren auzia, nazioarteko zuzenbidearen eremura ekartzeko berriz ere. Eta hori da finean estatu aldarrikapen bat egiten duzunean, lortzen duzunan. Eta hori da finean, Hego Afrika bezalako herrialde batek jartzen duenean salaketa bat nazioarteko zigorre gortean lortzen duena. Berriro ere aldarrikatzea, nolabait arazo politiko bati eman bartzaiola konponbide politiko bat, eta konponbide politiko hori sartu behar dela nazioarteko mailan indarrean dauden parametrotan. Orduan nik ez diot emango balore simboliko soila aldarrikapen horri. Besteak beste, palestinarrek beraiek hamarkadak daramatzetelako horren aldeko kanpaina egiten. Astutzen dugu, 2013an, sekulako kanpaina egin zen horrekin, horretik gero lortu zen gero eta estatu gehiago babesa hori ematen. Orduan, beraiek aldarrikatzen baldin baute hori, estatus hori, bai Nazio Batuetan, nolabait gora eramaten haien parte hartzearen kapazitatea, eta baita nazioen aldetikan olako sostengoa bila, beraiek esaten baldin baute hori lehenbiziko behar bat dela haientzako, gu zergatikan nolabait aplikatu behar dugu redukzionismo bat esanez hori simbolotik harago ez dijoala. Eraginak ikusiko ditugu denboraren poderioz, diplomaziaren egutegia eta diplomaziaren erlojua ez da neurtzen minutu edo ordutan edo hilabetetan, beste zerbait bada, orduan nik horri emango nioke garrantzia. Eta baita ere garrantzia emango nioke PPek hartu duen
erabakiari. Eta da, PP gero eta gehiago jartzen nahi da bere burua, nolabait Espainiar estatuak denboraren poderioz markatu duen bere erlatoatik kanpo. Orduan, esaten dugunean, nahi dutela 78ko erregimenera bueltatzea, esan behar da, ez. 36, ezta? Holaxe, honek emendakina orokorra aurkezten dio erregimen horri. Txalotzen duenean, Mileiren adierazpenak, zeren konstituzioan diren gauza batzuk horren kontra jo du Mileik, edo hausten duenean, ibilbide diplomatiko bat. Osloko adierazpen ondoan, edo akorden ondoan, Madrilgo konferentzia egon zan. Alderdi Sozialista eta PP batera ziren Palestinar eta Israelen artean bitartekaritza lanetan. Antolatu zuten goi bilera bat Madrilen sustantzeko nolabait bi estatuen konponbidea. Eta orain atera da bere buruzagi berria esanez, agian adierazpen hori, estatu aitortza hori, agian kaltegarria izan daitekela Palestinarrentzat. Ni, zur eta lur, gehatu naiz, estatu haustura horrekin. Nik ez dugula neurtzen, ze puntuaino dago, estatu haustura bat, edo estatu logika baten haustura bat, ez? Alderdi Popularra esan duzu, egun hauetan estatu mailako kate batean ikusi dut Felipe Gonzálezi egindako elkarrizketa, eta bota zitunak, uste Alderdi Popularreko oso eskuindar batzuk ere eluketela botako. Beraz, 36an, ojo, 36an eta nora itzuli nahi duten, ze Felipe Gonzálezi entzundako egun hauetan ikeragarria izan da, baina mundu zabalera joan da, ongi esan dugu, gero simboloak eta simbolotik haratago urratsak ematen ari direlako eta mundua esaten ari delako, hau nahikoa da, genozidio telebisatua, genozidio beldurgarria. Eta besteak beste hauxe Kopa Afrikan gertatu dena. Eta mundu zabalazari garenean ikusten dugu ere ikasle mugimendua Euskal Herrian bertan ere ikusten ari gara, eta irudi hauek Yaleko gazteak, Yaleko unibertsitatekoak esaten nahikoa da, ez da, hiltzaile batzuk zarete, estatu batuetan ere esatea, aldarrikatzea. Bai, eta bide horretan aipatu dituzu, ez da, estatuak eta oroar orain arteko politikagintza eta mendebaldeko estatuen antolaketa hori haustura edo krisi puntu batean badagoela, horretan Espainia beti izan da laborategi interesgarria, eta transizioa bera ere eredugarri jo dute, bai, beste diktadore hainbatek, Ameriketan, goazen Espainiar erara konpontzera hau, estaliko dugu, orain gutxi gertatutakoa, eta goazen demokrazia itxura matera, ustez, intereseko arauketa bati. Gauza da, ikusi duzue, Yaleko Unibertsitateko graduazio ekitaldia zertan bilakatu den, ikasleak bizi-bizi ikusten ditugu eta komunitate judutarrak apostu bat egin du. Etxe zuria tensionatuta, kinka egoeran badago orain arte ikusten genuen Biden jauna ez dakit hortik duzuen izoskia jaten, ez da? Orain izoskiri gabe atera da eta argi eta garbi hitz egitera datorrela. Falta zitzaion abiadore txupa hoietako bat hauxe esatera etorri baita. Let me be clear. Contrary to allegations against Israel made by the International Court of Justice, what's happening is not genocide. Etxe zuri atarian ere protestak dituzten garaiotan, Biden atera da aurka eginaz giza eskubideen auzitegiko fiskalari. Haure berria dugu, ezta? Orain arte, halako tenplu sakratuak dira, beti ere, estatu batuen aliatuak ez direnen aurka jotzeko. Kezka bat duelako etxe zuriak, kezka bat dute demokratek. Eurak izango ote dira, urrengoak zerrendan, pekaturik baute dute estatu batuetan, bapila bat, ezta?
ezta? Kongoz gaur ez dugu hitz egingo, ze guztirako ez du denbora ematen, baina hor dago baita movida hori. Gauzak honela, fiskalak ere, Bidenek esaten zuen, utzidazue argitze egiten, fiskalak ere neko argitze egin du. Antza, estatu buru batek gauzak bere tokian jarri nahi izan zizkion, esan ez, aizu, zuk lan egiten duzun enpresa hau, ez da inondik inora uste duzun auzitegi hori, hau Putin eta alakoei, eta batez ere etxezuriko lagunak ez direnei egurra emateko da. This court is built for Africa and for thugs like Putin, was what one senior leader told me. We don't view it like that. Hauetxe deklarazioak ekin zioena, haze nolakoa dagoen, ez da, mundu mailan Palestinaren aferarekin bata bestearekiko eta beti esaten dugu, astez esaten dugu, akaso egongo da jada olako presio bat non geldituko dituzena gauzak, baina ez dakit, olakoak entzun da. Inpunitate guztiarekin ibiltzen dira, ez da berria, behin eta berriro blokeatu dituzte Nazio Batuetan hartutako erabakiak eta horrela betorako eskubidea dutelako, behin eta berriro egiten dute, euren txiringitoak dira, eta gainera eurek dira lehenengo munduko naziorik aurreratuena, demokratikoena, ena guzti horiek dituzte, eta horrela funtzionatzen dute, eta orduan euren lagunekin eskuzabaldia eta euren etxaiekin denak zeukabila altza behar dugu, euren manejatzen dutela uste dute, eta zorionez ikuste ditugu euren eliteak diren gazte berri horiek, osea, jailen ez du edozeinek ikasten, bekadunen bat kenduta, guztiak dira eliteko familietako seme-alabak, eta ikustea ez hor ari direla, jabetzen ari direla, gertatzen ari dena, behar bada berandu, behar bada tamalez, Palestinar herriarentzako oso berandu, baina gauzak mugitzen ari direla ikusten da, ez? Eta horrek ematen dizu, ez? Itxaropenerako tartetxo bat. Itxaropenerako tarteaz ari garenean, Bidenen hauteskundeak, Bidenen papera, ikusten ari gara gero eta kontrako ahots gehiago ikusten ari direla estatu guztietan Palestinaren inguruan. Trump daukagu ere, batzuk esaten dute, gailentzen aterako dela afera guzionekin, eta Trump badao eta Trump balin bada presidente, nola eraldatuko litzateke Palestinako afera? Ba, eta Trumpek jokatzen du bere papera, Trumpek beti jokatzen du nola bete etxera begira, eta alden eta arreta gutxien jarrita nazioarteko aferetan, eta nik uste kasu honetan bilakatu daiteke abantaila bat berarentzako. Noski, autua egingo baluz, badakigu autu hori izango litzatekela denoke... Putinen laguna da, ez da? Dakigun bezala, segurazki nahiko asaldagarria izango zen, baina egia da Bidenek ze papeloia, ez? Biden nik uste dut biluzten ari dela krisi honekin, nolabait nazioarteko zigor gortearen aurrian Israelen gehiagikeriak eta genozidioari babesa ematen, eta nik uste finean, hemen ikusten ari garela, pixka binek aipatzen zuen bezala, ez? Bigarren mundu gerra ondotikan sortu zen olako, nolabaiteko orden bat bere tresneria propia bazeukala, ez? Geroztikan, gerra hotzarekin, hori erabilizan norberaren pekatuak eskutatzeko, eta norberak, bere betoa ariatzen zuen eta barrekoan, baina, karo, indarrean dago mundua oso bestelakoa da. Hemen ez dago mundo, ez unipolarra, ez bipolarra. Hemen mundua multipolarra da. Hemen zuk badezu, Hego Afrika bezalako herrialde batek aldula eta almen badula, hainbat gauzak egiteko. Zer esanik ez, India, Txina, Errusia, bera, Brasil, badaudela demografikoki potentziak eta ekonomiko potentziak diren herrialde batzuk, ez dutera zergatik dantzatu behar beti musika horrekin. Orduan nik uste horrek sortzen dula desoreka bat, eta gero, iristen zaizu, Israel bezalako estatu bat, Netanyahu bezalako buruzagi bat, nolabait zartatzen dituela arau guzik, eta finean nik uste horrek sortzen nahi dan egoera. Hau da, biharko elite horiek esaten dute, aizue, hemen muga bat egon beharko da. Hemen onartu inbar dugu zuen laguno horrek 10.000 zibila hiltzea eta ezer esan gabe, eta gainea zuek nolabait nazioarteko zigor
gorteari itxusitzen nolabait bere erabakiak hartu izana, nik uste hor sortzen ari dela krisi bat, tentsionamentu baita ideologiko bat, oso interesgarria, ez dut esaten dana konponduko dela, lehen aipatzen nuen estatu gisa aitortzea Palestina, horrek dana konponduko du bihar goizin? Ez, baina horrek sortuko du presio maila bat, horrek emango du aitortza maila bat, eta kalean sortuko du beste gauza batzuk, eta unibertsitatean, eta mundu ekonomikoan, nik uste dut momentu honetan planteatzen baldin bada, edo indartzen baldin bada, boikot kanpaina bat, Ego Afrikarekin eta apartheidekin egintzen bezala, nik uste badaudela aukera batzuk presioa sortzeko orain dela garai batean agian ez zirenak, nahiz eta martxan jarri ziren. Eta ikusten ari gara, unibertsitate batzuk hausturak aldarrikatu dituzte hango unibertsitateekin. Eta espero dezagun gobernu batzuk ere bai esatea euskal enpresa batzuei ez dela zilegia hiltzaile hoiekin negozioetan aritzea. Eta horrek dana sortzen du giro bat. Horri gehituko du gainera, gutxienez aipamena egitearren. Kaledonia berriko festa, Kongoko festa hau, badirudi da bideetan. Kaledonia berrikoa bai, baina Kongokoa sare sozialetan jarraitu daiteke zertxo bai. Diamanten jabetza nagusia lobby judutarrak dauka. Mineral horiek geure sakelekoak ateratzeko eta Afrika badirudi tapatzen edo, ez dakit nola baiteko. Nikelekin, eta jenderi izan bartzaio argi eta garbi, kolonialismo dagoela aldarrikatua gizaterian aurkako krimena bezala. Kolonizazioa da krimena bat. Orduan, Kaledonia berrian gertatzen ari dana ez bada ez eskolonizatzen, gaude, nazioarteko zuzenbidearen aurkako kolpe handi batekin, eta hori izan barri zaio. Eta Kongon gertatzen diren kausa batzuk, kolonialismoarekin zerikusia handia daukate. Kolonialismoa aldatu egin dela formatan, leheno jabetza zuten, estatu batek eukizezaken beste herri baten gainean jabetza, eta hori nolapait arautu zen, hori etzela zilegia eta legez kanpokoa zela, nahiz eta oraindik badauden zea batzuek, aztarna batzuek oso gogorrak, baina aztarnak direnak, baina kolonialismoa aldatu da. Orain ez dira estatuak herri horien jabe, orain enpresak dira, multinazionalak dira, lobbyak dira, eta gauza guztia mugitzen dira interes komerzialen arabera, eta horretaz ere jabetu egin behar dugu, ez? Gure sistema arautzen dutenak ez direla aurpegia ematen dutenak albistegietan, ez direla Trump, ez dela Biden, ez dela Sánchez, edo ez dela Netanyahu, beste batzuk direla, esaten dutenak nondik nora dijoan planeta hau, nondik nora dijoan gizateria. Bai, uzen badiazue, azken batean, kolonialismoa, ez da perfumeekin lotutako zerbait, dizik eta lapurreta. Alegia, norabait joan, eta kolonialismo mota ezberdinak daude, batzuk subliminalak, turismo ez jasangarrian oinarrituak egon daitezkenak, batzuren begietara ez, oso merke banoa ezakin nora, jakin, atzean badagoela, ez du oso gusai honik kontuak, baina atzera eginda ere lapurreta izan da beti, ezta? Eta lapurreta horiek oraindik indarren segitzen dutela, ezta? Eta Kongokoa egia esan da, beldurgarria da, esaten duzu, zenbat eta zenbat muturreko egoera, Gazakoak zalantzarik ez muturreko egoera bat da, baina aurrak hiltzen ikustea mehatzetan lanean Kongon eta ondoren bakoitza bere iPhonearekin ezer gertatuko espalitz bezala, hori ere benetan larria da eta gizarte bezala zer pentsatu eman barko ligukena, ezta? Zer pentsatua latza eta zuk esan duzuna. Honengatik ez balitz, nahiz da badakigu nondik handatu zen, hemen ikusi ditugulako beste Kongoko irudi lazgarri horiek batzuri atzera botatzen diela, kolonialismo hortan orain dela 5 urte atzera, baina atzoko irudiak direnak Kongoko esklabutza horienak. En fin, horrelaxe mundua, horrelaxe Palestina. Gets the right to defend and who gets the right of resistance has always been about dollars and the color of your pigment. But white supremacy is finally on blast, screaming free Palestine to their home at last. We see the lies and claiming it's anti-Semitic to be anti-Zionist. I seen Jewish brothers and sisters out there and riding in solidarity and screaming free Palestine, with them organizing and learning and finally cutting ties with the state that's gotta rely on apartheid system to uphold an occupying violent history been repeating for the last 75. The Nakba never ended, the colonizer lied. If students' intents posted on the lawn, occupying the quad is really against the law, and a reason to call in the police and their squad. Where does genocide land in your definition, huh? Destroying every college in Gaza and every mosque, pushing everyone into Rafah and dropping bombs. The blood is on your hands, Biden, we can see it all. And fuck no, I'm not voting for you in the fall.
fieston. Esango litzatekena sozio olimpikoa. Zoragarria, irudiak ikusi eta unkitzea, dena bat izan da. Maite, zure unkituta ikuste zaitut, hemen entzun diranak ezin dira emititu. Erabat. Bueno, hori ere pasada, hori da, albiste honena, hori da, pasadala. Ja, bezitoki batean da hola, eta holaxe. Batzuk egia da, neongo ziren, garai ezberdinetan kirolari bezala, nola nabarmendu direnen bat herritarrek, posesoratzen hartu zutela ekimen hori, baina nik esango nuke aski oharkabean pasatu dela gizartearen baitan. Bueno, nik uste horren inguruan, olimpidien inguruan, badaudela mota ezberdinetako iritziak, badakigu zen, lehen aipatuko zen nazioarteko giroan iritsiko garen olimpiar joko hietara, eta horrek ere bere eragina badauka, eta gero, zuziriaren ibilbidearen inguruan, hor dago asmakizun bat, zer ikusi handirik ez dakala olimpiar jokoekin, ez da batzu pensatu baiet, gomendatzen dut Goizeder Tabernak idatzizun artikuloa bai kazetan eta bai media basken, nola baita esan ez, olimpiadan asmatu zen hori. Finean, diru bilketa batetaz ari gea, eta ikusi dugu, lau bat ordu egoteko zuziri olimpikoa Ipar Euskal Herrian, 180.000 euro eman dutela, horiek bezalako performance batzuk egiteko. Hori hori gertatu baino egun batzu lehenago, herri urratze ospatu zen, eta Pirinio Atlantikoen departamentu buruk esan zuen, badakizue, hemen aurrekonten aldetik murrizketa badaudela, Frantziak diru gutxiago eman diula, orduan guk euskararen buxeta emendatzea, ezin deu. Eta lasai geratu zen, eta handen egun batzutara, eta egun batzutara pasatu zen zuziri olimpiko hori zist, Euripean, 180.000 euro horiek hartu, eta zehituzun bere bidea, orduan, hortan gaude. Maite, horra apunte periodistikoa egiten duzten badiguzu, aurrenekoz, zudu Ipar Euskal Herriko diario asko, bestera batera izan, ados, geunden, alako azpidatzia jartzen zion argazkiari, giro apokaliptikoan suzia, eta pentsatuz egia da, Kaledoniako zera Europa bestea, eta ez eguraldi eskasagatik. Eskasagatik, bai, eurillak zapustu zulako giroa. Egia da, prestatu zutela, askotan Ipar Euskal Herriekin gertatzen dana, zeukaten prestatuta postala, porque postala prestatuta zeukaten. Erakusteko, miarretzetala munduko hiririk ederrenetarikoa. Kaliforniako erakusteko Euskaldun bezalakoik ez dago dantzatzeko eta kantatzeko, berai postala prestatuta zeukaten. Eta euriak zapustu zuen pixka bat. Historikoa kaso, herri urrats goiti bera ondatu beharrean, eguraldiak suzi olimpikoa. Edola jomuan hori honetan. Bai, zorionez, herri urratxe salbatu zen, ez? Eta, nik uste horrela pasatu dala, baina, gora bera guziekin, ez da, gero, esan behar da gainera, zuziri olimpikoari bide zabaltzeko, omen ezabatu behar da herria. Orduan, ezarri ziren ikurrina batzuk, nafarre ikur batzuk, eta kendu zituzten, zen bakarrikan xuri hori agertuin behar da, irudietan, hori dana omen oso ondo kontrolauta dago, ez agertzeko beste aldarrikapenak, eta badakit gainea... Frantziako turraren erresaka izango zen akaso, edo... Ez dakit, adibidez Frantziako turrak nahi du, nolabait euskaltasun horren aldarrikapena egotia, baina Suzi Olimpikoarekin omen nahi dutena zuritu, erabat irudia, eta orduan kendu zituzten ikurrak. Eta gaina, Palestinan aldeko aldarrikapena egon zen kaleetan, eta ere bai apartatu zituzten, omen nahi dute irudi zehatz bat landu. Ikusiko dugu gero Paisko Joko Olimpikoetan, nola salduko duten, Errusiako kirolariek parte hartzeko eskubideak izatea bere banderarekin, eta Israelgoak bai, eta zein guten Palestinako delegalitzarekin. Ikusiko dugu, ez da? Betiko da bezala, baino kiroletan, ez da? Holaxe. Eta horrekin... Joan barko dugu, nara? Ez, eskerrik asko. Ez nago, Suzi ikustea, ez Eurovision ikustea, zu onjarbitik gertu geratzen zaizu zure eskualdetik, beti aldarrikatzen duzun eskualde
hortatik, baina etzinela jun oraingoan. Ez joan, ni beste toki batean nengolako. Pentsatu nu, Pariseko ondo prestatzeko beste olimpiada batzuk ezagutze behar dira, eta ni Riora joan izan, eta Rioko estadioak eta ikuste... Madonaren kontzertua zen moduz joan zen, ez du jakin nahi. Ez du jakin nahi, zer moduz Madonaren kontzertua? Olimpikoa. Hoi bai espektakuloa, apokalipsia, eta benetan merezi izan zena. Esaten genuen, sistema montatzen ditu, garai batean, erromatarrek asmatu zuten, zirkoa eta ogi eman behar zitzaiola herriari. Azkenean olimpiadak badira, zirko hori eta orduan, pentsatzen duten, saltzen digute, nazioarteko giro jator eta lehiaketatik aratago joan giro izugarri honean gertatzen diren, kirola hutsa diren, bestelako aldarrikapenetarako tarterik ez dagoen kirola hutsa diren momentu magiko horiek, ez? Eta horrelako irudiak sustatu nahi dituzte, naiz eta gero denok dakigun azpijoko izugarriak daudela, eta berak esan duen bestela Israelek normaltasunean lehiatu ahal izango duela beste herrialde inbaditzaile bat Rusiak egin ezingo duenean, horrek emango dienean beste herrialdei domina pila bat, Rusiak ez baditu dagozkion dominak tokatzen, beste orduan prestatu zaitezte, zuek ordezkatuta zeraten estatu hoiek domina gehiago lortuko dituzte, eta arro sentitzeko aukera eukiko ez Arro sentitzeko aukera, ez? Nik argi daukatena, nahi olimpiada batzu gustatu zaizkidala gehienak beti, eta izan dira Asterix eta Obelix olimpiadetan, zoragarriak. Oie dira, nire olimpiada kutxunenak, eta orain noski nire kutxuna dena ere, Ekil doktorea. Olimpiar jokoen suzia, bustitako suzia, korrikaren antzerako ez zeukan alako girorik, nahiko sosoa eta goiti bera blai nahiko argazki apokaliptikoa ikusi ditugu, abes batzetako gizon, sartu nahi baduzu eta ikusi. Olimpiadetako txapelduna edo nola ere, kamioilari hau, giza laguntza sartzen utzi ezin da, badakizu sionistak hortxe abiltzala ez, kolonoak, kontzeptu hau garatuko atorren astean nahi baduzue. Ze gogorra. Bombapean jendea hiltzen. Errefuxiatu kanpalekuak bombapean. Giza laguntza sartu ezin da, edateko hurik ez. Itxasaldera arrantza egiten aleitzen ari diren, arrantzaleak ere erasotzen ditu Israelgo armadak, eta uste duzue posible dela muga igarobide inguru hauetan jendea bolondrez, kakotxartean lur batzuren truke horri izatea, akaso baten batek esango dugu, baina hau ze, aizue, nahi izan ezkero memoria historikoa duzu baita Hollywooden. Zer pasatzen Ipar Ameriketan, Ego Ameriketan, mundu osoan, alegia eta baita 36an ere, hasi harakatzen lurrak eta etxe bizitzak eta estelako jabetzak nork dituen gaur egon. Tira, hori da kolono izaera mota bat eta kamioilari honek onaino, bano aurrera, eta eskerrak baten batek ausardia duela, ze bestela giza hondamendi streaming bidezko honek ez du parekorik izango benetan. Tira, parekorik izango ez duena, sare sozialetan zuen jarretu duzu ez zer egun hauetan Twitterren Ane Lindane, aipatuko ez dugun garagardo marka bat, ze de montre pasada. Ane Lindane ze saltxatan sartzen ari da. Hene bada, ustezko community management baten erantzunak ere publikatu zituen. Tira guztia da, nahi zen ezkero alako kustomizazio aukera dagoela, eta garagardo etiketak zure ganatu, eta kasualidez, tira, 3 ertzetako txapela daramaten batzuren kustomizazio bat kritikatu zuen Anek, izugarrizko saltxa, eta animatu da baita, ez dakit, boxeko hoi, ez dakigu zertan dabiltzan, Makarena Olonak ere alako iruzkinak egiten zituen, ez dakit oreinen amets erotikoak ere omen dira alako polizia etxetan egotea, tira. Sare sozialetakoak ez dauka mugarik, nazka puntua handia ere ematen du, baina interesatzen zeaguna,
Ze iruditu zaizue, Txibite Andereak erabaki izanak giltzarapoa jartza bere Twitter kontuari? Hau oso garrantzitsua da zergatik. Euskaldun guztion presidenta delako Euroeskualdeko agintean egonda giltzarapoarena bai ala ez. Nola ikusten duzue, filtratu behar da, ultren erasoen aurrean ez dakit, aurre egin behar dio, kargu publiko bezala eta kolektiboki erantzungo diogu eraso sorta honi. Akaso, segarekin atera beharko luke Txibiteren community managementak eta honi guztiari aurre egin beharko genioke sasiek dena irentsi aurretik tira. Oso galdera interesgarria eta filosofikoa eta parlamentuko ganberan iritzi ezberdina dauzkate, ez dute denak hain argi eta ikusteke ze halako erabaki politikoak badira publikoak eta tira, emango diogu segida aipamentxo bat. Vox eta Alderdi Popularra alde batera, UPN ere Guardia Zibila Nafarroko errepideetatik ateratzen alde agertu dela. Demontre pasatzen ari da eta esango du malerrekako batek. Bai, baina hori da, foruzainak okerragoak direlako. Tira, hori da torren astera gutzeko dugu orduan. Segi dezagun, Gernika, zer gertatu da? Onintzain baita ere salatu nahi izan du basket entrenatzaile honek. Hori zer, nola jaten da hau? Akaso, aipatu dugu, Txibiteri irainak, badirudi badagoela alako arrokeri bat, aizu, nire izen ona ez duzu zikinduko barkatu. Bortxaketa, salaketa larriak dituzu, tira, kezkatu zaitez, zure ibilbide juridikoaz eta ez ahotsa altxatu dutenen aurrean ez dakite altxatzera, hori ere gertatu da. Eta segituko dugu artxibatu dute, Salatu, salatzaileak salatu, artxibatu dute. Bale, garrantzitsuak, Milei, ez dugu sartuko Milei, Rufián sartuko dugu. Mileiri buruz hitz egiten du kongresuan, alderaketa interesgarri bat eginez. Y empieza a decir que, no sé, que usted, señor Feijóo, tiene connivencias con el narcotráfico por hacerse fotos con un narco hace 15 años. ¿Qué hubiera pasado? ¿Qué hubiera pasado? Porque es exactamente, casi exactamente, lo que sucedió el otro día. Mileikeriak, melonikeriak, lehen aipatu duzu melonitarrak, mileitarrak, uste dute Kortajarena Andereak baliatu duela, harriketarrak, baina bai, tira, kezkatzeko kontua bada, etxe atarian ditugu, argi, hau ez dago urrunean, etxe atarian dauzkagu, eta bide horretan zer esango dizugu. Interesgarria litzateke inguruan galdezka hastea, baten bat badabil kontu honekin? Mileirekin alderatzen dute, influencer bat da, Miami bizi da, eta ez dakit, estafa piramidala, sekta, Madrilen izan da egunotan, Mileiren inguru berberetan, eta ez dakit ikusten duzuen 1.000 euro ordaindu dituzte hauek bertan, halako flexio batzuk egiteko, tipo honekin batera, esan nahi dut, hau baten entzuten bai duzue, fuck, bro, fuck, bueno, movida hau da, eta akaso inguruan begiratzen hasi beharko genuke, osasun higiene kontuak, ez da fentaniloa bakarrik, tipo hau ere oso arriskotxua delako, eta akaso beharrean eta bakarrik dagoen jende askok irtenbide desesperatu bat bilatuko du, eta gaurko garai hauetan, begira, sare sozialetan ere arrisku honekin topo egin dugu, eta Euskal Herrian hasierakatzen ze ezaguna da zoritxarrez. Tira, bukatze aldera, gauza honei buruz hitz egingo dugu, Gaztelu plaza, gaztetxe, bilakatuko omen du Asironek Alderdi Popularraren aguruz. Eta ze esaten du Asironek honi buruz? Hori izango da, nik dakidana baino gehiago dakitelako. Ideologizatua ez dakit nola deitu daiteken pertsona edo talde bat bakarrik hizkuntza batean abesten duelako. Aizue, ikerketa lana egin dugu eta honekin gaurko bukatuko ekil doktoraren atala. Badakizu zenbat talde Gaztelu plazatik igarako direnak eta orduan galdera trampa. Sanferminetara joateko asmoa baduzue? Naroa? Bai. Miren? Asko falta da, pentsatuko dut. Maite? Saiatuko bai. Ikerketa egin dugu, eta uste dugu aniztasuna nagusi den plaza izango dela deigarria, eta jasan izugarrizko deskubrimenduak egin ditugu. Asiron, zenolako taldea dakartzazun, tira, zuekin Sanferminetako egitaragoa.
estás asustado, tu vida va en ello, pero alguien debe tirar de gatillo. Ahí vas por erretxapean, ibai ertzean tardigunepean. Zein gertu gauden, sentitzen alden, amaiurren. Hori diote, baikorrin ere, mugalari hoie. Voy con el guapo subido todos los días, y con un guapo subido todos los días. En cuanto me lo pidas, elegimos flores y cubertería. Y aunque yo no quería hijas, contigo compartiría las mías. Si me inflas a porros también tendría ese six-pack, pero me flipa el chocolate y las patatas fritas. Oinarrizko, ezei eskubideren alde, arraun egiteko, elkartu beharko gara laizte. Hoy empieza la revolución sexual. El amor no está en París, un latino vis a vis. El amor no está en París, será como Tenerife. La joya que llevo no es alquilar, el carro sí, pero oye papá, podría comprarme todo el rentacar. Se nota mi acento que vengo del sur, llevo media vida tirada por el hood. Aunque no haya medio sobra la actitud, la M en la frente parezco bubú. Esta es la historia que os voy a contar. Un talo de chistorra se me vino a antojar. Chocolatezkoa, aipa nahi dut nik. Horiek ginezkoa, zaude bekatzuki. Haiengatik, sartu erori, deikadu geroa, altxatu Nafarroa, altxatu Nafarroa. Ze ederra, korrika berriz ere, baina korrika Bretañan, Maite, zoragarri. Zoragarri, bai, korrikak eredu hori sortu du baita ere, Regadek da lehenengo lasterketa sortu zala pixka bat korrikari begira, eta gero zitandarrek egite dute La Pasem, ere bai, ja ospatu berri dala, eta azken aipu bat egitearren, ekainaren batean, gutxitutako hizkuntzak dituzten herrialde ezberdinetan, egongo diren mobilizazio batzuk hain zuzen aldarrikatzeko berriro ere, Frantziar konstituzioak onartzea eta aitortzea hiztun hoien hizkuntza eskubideak, ez? Orduan, hor dagoela, ez? Herriaren mobilizazioa eta ea aintzinatzen deun, pixka bat. Balda modu hobeagorik saioa amaitzeko, Maite botatako eskubide guztien aitortzakin, baino. Behon deizula, Maite, eskerrik asko, Gabon, bokatzea argoaz, beraz muixu erraldoi bat, minen lego beste muixu erraldoi bat, eki. Hementxe gatxe hauden. Bai. Haze agenda, Haze Retoriak bestea, Tafallan, agerraldiarekin Tafallan. Joango gara Tafallara azte buruan? Tafallara joango gara, badakizue euskararen aldeko izugarrizko festa Tafallan eta bideoa. Ikusi ez bideoa? Zoragarria, unkigarria. Eta Tafallara, denetara ezin gara iritsi, baina akaso Tafallarako
tartea. Ni Tafallako beti. Euskal Jaira, banoa. Bai, Tafalla, Euskal Jaia. Zoragarri, handenak, neskak, aio, dena Tafallara. Tafalla. Erdialdean ez da beti erreza izan. Baina horregatik, harrotzen hau nire hitzak zure hauan entzuteak. Xuxurlatu genituen hitzak eta denbora luzean isildu genitunak ere. Gaur, lau haizetara oiukatu dezakezue. Arro sentitu gure lurraz. Arro erdialdeaz. Hemen duzue lekukoa. Zaindu, babestu eta ez ahaztu. Heldu zaizue ordua. Gure seme